Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Aste arte hon, nagore, Berdin, Asier. martitzen hon puntu. Mundutik eta inkluso galaxiatik enbeste gira eta buelta eta itzuli eta eman ostean. Gaurko ez gara oso urrunea joango eta hemen inguruan geratuko gara. Non eta Nafarroa Arragoan. Non hobeto. Zehazki Leireko monastegian. Hori da. Eta garaia, gutxi gora bera, ez dakit ikusi duzuen irati pelikula. Euskaldun balda ikusi ez duna. Bestela... puntok ere ikusi du, bestela puntuak entzen dizkizue, Euskaldun jatorraren karnetean. Bai. Gutxi gora bera, hasiko gera, irati pelikula bukatzen den momentuan. 9. mende erdialderan. Ordukoa dira monasterioari buruzko lehen aipuak eta Eneko Aritza, Eneko Sagardoi, hiltzen denean Patxi Bizker da. Orduan txeitzen, 851, 852 urte inguruan. Eta gainera, Eneko bera eta bere oinordekoak, Iruñeko eta Nafarroko lehen erreginak, Leiren ehortzi eta omen zituzten. Parra dugu bere izenarekin, baina Eneko Aritza, Eneko Arista, Eneko Nekoitz, Inigo Aritza, Eneko Alesta, Eneko Aresta, eta arabieraz ere badu izena. Bai. Super guapoa. Guanako. Berez, Guanako. Ze urtetan hiltzen, ez dakigu zehazki, urte kristauetan, urte musulmanetan dagolako... jarrita. Bai. Euskal Muslim. Lehenengo, gaiazteko, gaiari ekiteko toponimia zitzegin behar dugu, Leire toponimoa diatorren, eta badakizuen izen zaiten etimologia hon bat, konturatuko zineten honezkero, baina hau ez gustatzen. Alfonso Irigoyen hizkuntzalari eta euskaltzainaren arabera, latinezko legionarium hitzetik omen dator. Bai, antzinako dokumentazioan hainbat modutara agertzen da, lairensis, leger, legere, legior, legore, leier, leior, eta horrela leirera iritsi arte. Beste hipotesi batek dio, karolingiar jatorria ere izan dezakela leirek. Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see, you're my delight. Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes. Leire. Leire esaten du. Leire da, nik uste azalpen hobea mandula tiponek. Bai, igual pixka bat anakronikoa, baina 2000 urtekoa da besti hau. Bai. Baina esaten zen igual, hipotesi batek dio karolingiar jatorrikoa dela, eta besti hau egin zuen taldea frantziarra da, beraz. Hori jazta, zirkulo itxi da. Bai. Ni horrekin gatzen naiz. Etimologia fikzioa egin dezakegu. Historiarik eta subjetiboa da. Hori da. Beraz, Leire, guretako. Bai. Baina, noizkoa da, noiz ere ikizuten Leireko monasterioa, ez dakigu. Ez dakigu, baina lehen referentziak Eulogio Kordobakoa presbitero Mozara Biarrarenak dira, eta 850ean, Iruñeko gotzainari idatzetako gutun batean, aipatzen du 3 urte lehenago, beraz 858an, egonaldia egin zuela monasterioan, abadearen izena ere aipatzen du, Fortun, Horti izan ultzateke euskeraz. Nola? Horti. Fortun gazteleraz, Horti da euskeraz. Fortun, Horti eta Eulogio. Garaiko izenak beti hobeak irutzen zaizkit. Eulogio gainera, beste testu batean pasarte hau jasotzen du. Ni Iruñan nengoela eta Leireko monasterioan bizinitzela,
jakinaiak angordetako liburu guztiak erregistratzea eragin zidan. Bat-batean, egilerik gabeko opuskulo baten orrialdeetan erori zitzaizkidan begiak, profeta iguingarriari buruzko historia hau zuena. Eta hasten da historia kontatzen, ez? Mahoma, eresiarka jaio zen, Ja. 3 puntu, iguingarria. Ikusten zaio pizkat... Latinez nefando, gazteleraz ere, erabiltzen du. Bai, testu hortatik 3 ondorio atera ditzakegu. Bai. Batetik monasterio batzutela bezperan eraiki, zeia liburutegiko eskorra bazeukan. Ja. Bestetik testu musulmanak ere bazeudela, ez, monasterio kristauean. Eta beraz, Nafarroa musulmanen eta kristauen arteko harremana bizikidetza bazegoela. Rollitoa ona zen gara hartan. Edo zainona, baina rollitoa bazegoen. Rollitoa bai. Bueno, aztegietan ohikoa den bezala. Hori da. Eta beste ondorio bada, eulogio islamofoboa zela. Eulogio puntu askera zitu baita. Bai. Igual, eulogiori buruz gehiago itzengo dugu. Bai, eta liburu guztiak erregistratzea gustatu zait. Jan, monasterian nengola liburu guztiak pipeatuko ditut eta gero kritikatu, gainera. Bai, kritikatu edo, bai. Bai. Kontua da, eulogio edo, san eulogio, esan dizaioko gula. Hori badu, Bai, Eliza Katolikoak santu izendatu zuen, Kordoban musulmanek martirizatu zutelako. Bai, nire ustez, provokatuta eta merezita. Bueno, vale. Bai, islamofoboa dela esan dugu, baina gainera tipo astuna zen. Bai. Kontua da eulogio izan zela mozaraben martiritza mugimenduaren bultzatzaile nagusitakoa. Martiritza mugimenduaren bultzatzailea. Bai, zer da martiritza mugimendua? Pues, izgutxitan esateko, sekta suizida bat. Gara, bai. Eulogio. Kontua da, Al-Andaluseko kristauek, eulogiaren ustez, irtenbide bakarra zuten. Eta zen fedearengatik hiltzea. Hiltzea beste batzuk, ez beraiek. Ez, beraiek hiltzea. Musulmanek beraiek hiltzea. Bale. Bai. Horrela batetik, paradisuan sartzea lortuko zuten. Bueno, lortzen dut, bale. Eta bestetik, islamaren okerrak agerian utziko zituzten. Hori da. Ea ze gaiztoak diren, musulman hauek. Oso idei ona, Bai. Orduan, Kordobako dozenaka kristau konbentzitu, engainatu, nazkatu zituen. Zituen txapa mazien. Bai. Mahoma iraindu zezaten, eta berak bazekin eta badakigu hori heriotza zigorra ziurra zela. Animatu ziren, Charlie Hebdo bana idaztela. Bai, idaztela zuzenean. Zuzenean epailaren aurrean, Kadizan, epaile musulmana, eta arren aurrean olakoak botatzea, eta 50 bat edo exekutatu zituzten. Eta imaginatzen dute exekutatu zituztenen artean, lehenengoa izango zela, bera, bultzatzaile nagusia zelako. Ez. Egia da, Eliza Katolikoan kargu nahiko garrantzitsua zeukala. Eta okupatuta zegoen. Eta orduan kartzelan sartu zuten. Eta kartzelan egon zen, 851ko azaroaren 29an aske utzi zuten arte. Iruñako apezpikuari idatzi zion Gutuna, aipatu duguna, kartzelan idatzi zion. Aspertuta zegoen nonbait. Bueno. Denbora pasa. Bai. Bestek zein bar zuten pentsatzen egongo zen, berriz ere. Bai, kontua da, urrengo urtean, 852ko irailean, Muhammad lehengoa emir izendatu zutela, eta ark kristauen kontrako neurriak pixka bat estutu egin zituen, areagotu egin zituen, eta azkenean, handik urte batzutara, 59an, eulogio atxilotu eta epaitu egin zuten. Eta gainera esan dugun kargu garrantzitsua zeukanez, emirraren aurrean, Muhammaden aurrean epaitu zuten. Orduan bai? Atzera egiteko aukera eman zioten. Retraktatzeko aukera eman zioten, eta esan zioten, hitz bakarra esan ezazu, eta gero nahi duzun erlijioari jarraitu diezaiokezu. Eta zer egin zuen, gizona? Zer egin zuen berak. Eulogiok... Etzen isildu. Etzen isildu eta segurazki besteak ez ziren geldi geratuko.
A ber, Eulogio isildu gabe jarraitu zuen evangelioaren promesei buruz dizketan, Txapa sartzen. eta hori da, eta azkenean bai, eriotzera kondenatu zuten, eta 1859ko martxoaren 11 burua moztu zioten. Ara. Bai. Así Eta berak bai, santu titulua lortu zuela, ez? Bueno. Baina eriotzera bultzatu zituen beste gainerakoak ez. Bueno, ikus dezagun ikuspegi positibotik, musulmanek lortu zuten Eulegio bakarra izan beharren, bi Eulegio sortzea, ez? Burua eta gorputza Eta gero nola da, osmosi bidez edo... eta santu bat. Hori da. Hori beti ondo etortzen da. Bai. Bueno, pues hoitze geratu zaigu gure Kordobako Eulogio. Hori da. Opa. Baina esan dugu, bere idatzietan ere ikusten dela, ez, Nafarroan, musulmanak eta kristauek bazeukatela harreman estua, gora beratsua, baino estua. Iratin, adibidez ikusten da, Oneka, Enekoren ama, Bai. Nagore Aranburuk egiten du rola ustez, bai. Alargundu ondoren, banukasitar batekin ezkondu zela, ez? Bai. Eta... Eskondora, agian ere bai, ez? Bai, Bueno, baina ez den asko hori... kexau. Hori da. Pelikula mintzat ez da. Ez, hori ez. ikusten. Kontua da, Leireko monasterion ere harreman goraburatxu horiek ikusten diala, ez? Enekoren semea eta oinordekoa, eta berez Onekaren biloba, Gartzea Enekoitz, banukasetarren kontra jarri zen, ez? Pixkat jarrera kontrakoagoa izan zuen, eta azkenean horrek eragin zuen Abderraman hirugarrena kalifak, Iruña erasotzea, Haserretu zen. Bai, eta 920 urtean esan zuen iria erasotuko dut, eta orduan Iruñeko kleroa eta apezpikua Leiren babestu ziren, eta Leire beraz apezpiku egoitza bihurtu zen. Maia, zigo zuten. Bai, eta gainera, botere politikoaren egoitza ere izan zen une batez, Ara. ze Aritzatarren azken erregeak, Horti, edo Fortun, lehengoa Gartzeizek ere hor hartu baitzuen babesa, eta Leiren hiltzen, 922an. Bueno. Hau da, Eneko Aritzaren biloba eta Gartzean ekoitzen semea. Eta, por cierto, Horti zen Abderraman hirugarrenaren aitona. Bueno, nire pizka galdunez, baina labur bilduz, musulman ala kristau, aita eta ama primoak ere bai. Hemen... Bai, saiatuko naiz nolabait ere azaltzen Abderramanen jatorriak eta, baina nahiko zaila izango da. Bai. Aipatu dugu Muhammad lehengoa. Muhammad. Bai, Eulogio atxilotu arazi zuena. Bai. Eta Gartzean ekoitz ere bai. Ez, Iruñeko bigarren erregea. Bai. Kontua da, eta Horti ere bai, Horti eta bere alaba Oneka, Bai. bere Birramonaren izen berdina zeukana, baitu intzituzten musulmanek, Muhammad lehengoak. Eta Al-Andalusera eraman zituzten, Kordobara, orduan Emirerria zenaren hiriburura, Bai. eta 20 urte egon ziren baituta, baina ez imaginatu gatibu egon zirela giltzapean zulo batean sartuta. Bai. Euskalduna Kadizen dauden bezala, bain. Bai, baina errege leinukoa zirenez, Ondik eta hobeto. Ondik eta hobeto, eta gainera harreman estuak izan zituzten, eta Onekak Emirraren semearekin eta oinordekoarekin ezkondu zen, Abdalarekin. Ja. Baina etzen Emirraren familian odol baskoia edo Nafarra zeukan lehena, garaiko kronista musulman batzuk, Ibn Jaian edo Aludrik, aipatzen dutelako Abdalaren nama ere baskoia edo Nafarra zela. Kontua da, Onekak eta Abdalak hiru seme-alaba izan zituzten, eta Muhammad bigarrena semea izango zen hurrengo emirra, eta hark ere emakume baskoia hartu zuen emaztetzat, Muzna izenekoa. Bi hoien semea da Abderraman hirugarrena, Bai. bere burua kalifa izendatu zuena, ez? Kordobako kalifarria fundatu zuena, Bai. eta hori justifikatzeko berak argudiatu zuen Omeiatarren oinordeko zuzena zela, ez? Bai. Azkenean Mahomaren oinordekoa zela. Noski. Bai. Baina kontua da,
baskoien seme biloba eta birbiloba zela, Ja. eta baskoietik gehiago zuela arabiarretik baino, eta, Zergatik? claro, hasi Bueno, kalkulatzen, ja, Bai. birramona Familia eta birraitona, erdia eta erdia, baina gero, zoaz, Nafarro dola gehitzen, bai, eta kontua, jaian zeak kronistak jaso zuenaren deskribapena, eta esate zuen, Hori. kalifa hilegorria zela, Apa. azal zuri-zurikoa, eta begi urdina. Euskaldun azal zuriko bat Andaluzian. Bai, Euskaldun ez dakit, nik Hori ez imaginatzen aldatu, deskribapena horrekin imaginatzen Ed Sheeran, abeslaria. Ez dilo hori, bai. Eta gainera, jena beltzez tintatzen omen zuen hilea, itxura arabiarragoa izateko edo. Baitu, soiz Euskaldunek egitutena, hor, kadizera gutean, ez? Hori da. Edo Marokora. Jenarekin zoz egin, eta baina. Tatuaje batzuk, Hori eta da, claro. bai, apropiazio kultural pixka bat. Indigenagoa gartzeko Hori da, gan. bai. Jarraitu dezaket, ze itxura arabiagarragoa izan nahi zuen, baino baskoi batekin ezkondu zen, Ara. Mariam izenako baskoiarekin. Eta bere seme alaken bigarrenak ere, hartuko zuenarenean esklabo bat, Nafarra, Sub izenekoa, eta gero gaina boterea lortuko zuena, eta gero Almanzorrek berak ere emazte baskoia hartu zuen, beraz ezin estuago. Zer da hor. Bai, Harreman estu horiek. Tu arriba y abajo de olako serie kutreak indituztenek, historia irakurri zen balute, hori da. noraino lusatu zezaketen serie hostia horiek, atzeraka egin da. En fin. Eta berriro Kordobara juntinera, Bai. orduan amaitzeko Leirera itzuliko gera, eta Leirerekin lotutako kondaira bat kontatuko dizuet. Ara. Bai. Eta gainera justo Abderraman hirugarrenaren garaian, 10. mende hasieran, garai hortan Leireko abadea Birila zen. Birila. Birila. Bez, Bai. izen guztia dia guapoak. Bai, Aragoiarra zen beha jatorriz. Eta Leireko abadea izan arren paradisuari buruzko zalantzak zeuzkan. Ara, nik bai, Bai, Bai. betikotasuna iruditzaion oso luze eta aspergarria. Jode, Birila. Eta nik ezakize, karo, badakigu testu musulmanak zeuzkatela liburutegian. Agian musulmanen paradisua jana erakargarriagoa irutuko zitzaion. Ara. Edo bestela eulogioren berri ere iritsi zitzaion. Eta zan zu, Eternitate osoa eulogio entzuten. elogio entzuten. Eta eulogio bezalako beste batzuk alboan izan da. Pues aspergarria, ezin aspergarriagoa. Nahiago zuen beste lubokiko paradisua. Agian bai. Mutilar, desmembrar, para hacer picadillo, lo tienen prohibido porque es divertido, lo tienen prohibido y nos tienen podridos. Estoy aburrido, me aburro, me aburro, me aburro. Oso ados. Kontua da, Birila, egun batez, basoan zebilela, Birilak urretxindor batekin egin zuela topo, Ze oiko alako kondairetan, bai, beti eta da. txoria entzunez doartu zuen, Ara. eta esnatzean monasteriora itzuli zen. Mhm. Baina atea irikizio monjea ez zuen ezagutu, eta monjeak zeramatzan jantziak ere ez. Ah, Zergatik, Birila beneditarra zen, eta monjeak zistertarren abitoa zeukan. siesta errain zuen horrek. Zistertarren. Hori da. Orduan konturatu zidan, Birilak 3 urte pasazitula lotan. Jo. Eta hasieraneko ona dirudi, ez, historia baterako. Bai. Baina okurritze zait, Virginia Woolfek Orlando, ez, idazteko, pixka bat premisa hori Bai. antzekoa Antzeko bintzatea parecido. hartu zuen oinarri. Bai. Ba, kontua da hor bukatzen dela, historioa. Hasi eta buka, Bai, hori da. Eta paradoja, edo nola, ondorio. moraleja edo moraleja, irakaspena, hori pues Jainkoak Birilari esan nahi izan zion, eternitatea konturatu gabe pasatzen dela. da. Ara, beitu jainkoa. Baino, suposatzen da hori ona dala? Ez? Irakaspen ona dala? Jainkoak intenso jartzen dienean ere. Imaginatu Birila, hau da, beneditarra zan, ora et labora, bizitza guztia otoitzean eta lanean, paradisua lortzeko, eta Claro. paradisua momentu batean Zita. pasatzen da.
baldin eta eulogiorekin topo egiten ez baduzu bintzat. Ja. Nik uste eta adibidez historia izango balitz, ez dakit, euskal mitologiakoa, eta ez historio kristau bat, pues, grazi gehiago izan zezakela. Ez, sagardo pixka eta gertuko zan hortiko. Ez dakit, erreka bazterrean igual lamia batzuk, kobazulo batean, pues ez dakit, itziari tuño. Itziari tuño seguro filman agertuko zela. Hori seguro. Hori da. Eta eneko sagardoi agian, ere bai. Bai. Bueno, asko zobeto, ez? Hori da. Eulogio txaposoa baino. Hori da. Bolase, ez du. Halako histori poli batekin, agur esan marko dugu. Bai, hori da. Eulogioarena egin baino lehen. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.